dokumentuaren bigarren zatian jasotzen ditugu entitate bakoitzak hartzen dituen konpromisoak bere entitatearen baitan berdintasuna sustatzeko, ez? Konpromiso horiek. Eta konpromiso horiek zehazteko oinarritu gara Nazio Batuen erakundearen printzipioetan, ONU Mujeresen 7 printzipioetan, eta horiek ekarri ditugu gure errealitatera, eta egin dugu printzipio horiek egokitzeko ariketa bat. Baina, printzipio horietan oinarritu gea, eta zati printzipio horietan daz beste batzutan, ba, bueno, ikusi genulako ikuspegi integrala zeukatela, osotasun bat jasotze zutela, eta gainean modu argi eta labur batian. Baita, ordu iruditu zitzaizkigun guk nahi genuen horretarako egokiak izan zitezkela. Printzipioak oso orokorrak edo abstraktuak izan daitezkela, eta indugu ariketa dokumentuan printzipioetako bakoitza garatzeko edo desarrollatzeko. Eta printzipioetako bakoitzak azpi printzipioak ditu. Laguntze dutenak zehazten gehiago zertaz ari garen, edo ze konpromiso mota eskatzen diegun sarean parte hartzen duten entitateei.